Bidaia prestatzerako orduan gero eta gehiago dira, zer gerta ere aseguruan pentsatzen dutenak, edatuenetakoa kantzelazio asegurua. Está funcionando muy bien, está un 80% de la gente, contrata un seguro de anulación, por si finalmente no viaja. Kontsumitzaileen bulegoak bi atal bereizten ditu, garraioa eta egonaldia. Garraioaren kasuan kantzelazio asegurua da kontratatzea merezi duena. Hegaldian, arazori badaude, kalteak, istripuak, bagaiarekin arazoak, kantzelazioa, lesioak, heriotza, hori guztia estalduta dago txartelarekin ordaintzen den prezioarekin. Egonaldietarako asegurua kontratatzea interesgarria eta kasu askotan beharrezkoa dela dio kontsumo bulegoak, aseguru gabe bidaiatzea oso arriskutsua izan daitekelako. Esaterako, Amerikako Estatu Batuetan osasun arazo bat garesti atera daiteke. Funtsezkoena, aukerak aztertu, alderatu eta guretzat egokiena den aukeratzea da. Bueno, munduan badira leku batzuk, toki batzuk, beste batzuk, baino arriskutsuagoak direnak, osasun aldetik, segurtasun aldetik, eta gauza horien arabera hartu behar dira estaldura batzuk edo besteak edo gehiago ala gutxiago. Aseguruarekin edo gabe bidaiatu, garrantzitsua beti ere, enbaseada edo kontsulatuaren datuak izatea, larrialdi baten aurrean nora jo jakiteko.